Guk orain gai aldatu eta Oñatira egingo dugu. Izan ere, Asisko Urmenetak hitzaldi egin zuen atzo Oñateko Kultura Etxean, euskara eta euskara batuari buruz aritu zen eta izan duen mendeetan zehar izan duten bilakaerari buruz aritu zen hain zuzen ere. Navarralde Fundazioak antolatutako zikloaren barruan egindako hitzaldia izan zen eta hantxe izan zen gure lankide Arantzazu Eskibel ere. Ongi etorri, Arantzazu. Kaixo, Larraitz. Interesa piztu zuen hitzaldiak, ezta? Bai, esan lehike bai, fanzala gentiaz, kulturretxean izan zen, eta ondo esan duzu moguan Navarraldek antolatuta, geuk jardunaldien barruan izan zen Asiskoren hitzaldi hori. Navarraldek azken urtietan dihardu lanean Euskaldunon historia berreskuratzen edo ezagutera emuten batez bez, eta hortarako hainbat hitzaldi eta erakusketa antolatzen dituzte, eta horrein barruan antolatutako hitzaldisa izan zen atzo Asiskok emundakua. Euskara batua zein izan zen mezua, Arantzazu? Bueno, mezua izan zen, beak gure izan hemen jarri euskara bateratzeko bide hori ze luzia izan den, ez? Hasi zen Leizarragatik eta gaur egunera arte egondan bide hori nabarmendu eben, hainbat adibide jarri zituen eta estatua eta estatutua eta batua eta banatua hitz joko horreik erabilita, hortik fanzan Asiskoren hitzaldisa eta honena bere hitzak entzuti izango dugu. Euskara bat da guztietan, erraten zuen ja 18. mendean Etxeberri, medikuak, baina pixkat baturatzeko edo estandar bilakatzeko bidea zein luze izan den. Orduan hartu dut aitzakitzat hemen Oñatin garela eta hemen Euskaltzaindia sortu zela eta euskara batua ere hemen Arantzazun eta zeratu zela, baina errateko hori baino lehenago izan dela ja beste bide batzuk eta bide horiek zergatik porrot egin duten eta azkenean nola lortu dugun euskara batua, baina euskara batua ere ez dugu ezarria, baten batek aipatu du porrot nazionala dela eta horren arrazoiak ere pixkat bilatu denon artean. Betiren nik uste gauzak egin behar direla, delako izurrialdia edo konfinamendu baino lehenago ja oso jota zegoen formatua da hitzaldiarena, jende gutxi etortzen da, eta ja pandemia eta gero nik uste izan dela oraindik beste ostiko bat, jendeak hartu ditu beste ohitura batzuk, gero eta gehiago kostatzen da nik uste jendea etxe xokotik eta ateraraztea, gero bada adin tarte bat oso gutxitan etortzen dena hitzaldietara, baina nik uste dut beharrezkoa dela beti ere soziabilizatze ariketa hori, buruz buru mintzatzea, galderak, ekarpenak, elkarri egitea. Orduan, nik zoriondu nahi ditut antolatzaileak, oraiko egunean zailtasun antolatzen dituztelako lakoak. Euskaldunon historia eta memoria kolektiboa berreskuratzeko lanean dihardu Navarralde Fundazioak eta Oñatin ere antolatu izan ditu behin baino gehiagotan zikloak. Oraingo honetan beste bat dator, konta iguzu zerrekin datozen? Bai, ondo esan duzu moguan ez, memoria historiko hori ezagutaraztea, Navarraldek garrantzizkotzat, ezinbestekotzat jotzen dau, bestiak beste, nor garen ezagutzeko eta nor garen, nondik datozen ezagutzeko, eta baita gaur egun ditugun hainbat arazo nondik datozen ulertu ahal izateko. Bestiak beste, solasaldixak, hitzaldixak eta erakusketak antolatzen ditu Navarraldek hori dana ezagutarazteko. Geuk jardunaldiakin aurreko astean izan be Iñaki Sagredok emun biaben hitzaldi bat, egualdixa tarteko bertan bera geratu zen hitzaldi hori, eta nabarmendu dozkue Iñaki Sagredon hitzaldixa izango dela otsailaren 10ean, baikotza izango da, arratsaldeko 7etan, orduan ingo dau Iñaki Sagredok hitzaldixa, eta Nafar estatua defendatzen Gipuzkoatik Amaiurrera izango da hitzaldixaren lema edo izena. Beste alde batetik gaur Gasteiz 1200 komikia aurkeztu daue, Aritz Ibarrak eta Inigo Larramendin eskutik izan da hori, eta honek oindala 800 urte Gasteizera Alfonso 8. erregia sartu zanean eta Gasteiz setietuta eukieben garai hori ekarri daue gogora. Navarraldekoa dan Iñaki Idigorazek behorreri galetu xau, ze helburu dakoin hitzaldiak antolatzen eskuan eta berorrek azaldu dozku.
Gure helburua da ezagutara emutia Euskaldunon historia. Zela evoluzionatu duen, mendietan ziar, zela eratu geben geure estatu propioa, eta zela kendu duzuen zatika menpe egoteraino. Eta horren barruan jardunaldi desberdinak antolatutu bai. Nik uste urtero nahiko berdintzu, izaten dela lehenengo urtia bai igual izan zen estanda moduko bat, lehenengo aldiz izan zelako, eta ekarrekituan islari xepe bai izan zen igual zona hondikuak, eta hor bai ikusi geben askoz interes ero partaidetza gaixo egon zela. Gero urrengo jardunalditan, urrengo diseinuetan egixe da, pitimat berain jauela horrek, pandemia bete-betean jo gaitu, beste ekitaldi pila bat egin mugan, eta aurten ikusiko aberzela doian. Tira, Oñatiko Kultura Etxean izan den hitzaldia hori, eta Oñatiko Kultura Etxean dago baita ere erakusketa bat, hain zuzen ere Beini Agirrek sortutakoa, eta okerrez banago bisita gidatuak egiteko aukera ere ematen du, ezta? Bai, hori da Kulturretxeko sotuen, hanbeko aldian dau erakusketa. Hilaren 30 arte egongo da ikusgai, hortaz, egun honetan, da aztebukaeran undio jentiak euko dau aukeria, eta nabarmendu bida astelenian, hilaren 30an, Beini Agirrek beak bizitak gidatu egingo dauela, eta zeikarrian izango da. Erakusketa hau, 3. urtia dakarrauna Oñatira. Lehenengo urtian beste formatu baten etorri zan erakusketa Usurbilen Jesusek hasiebena, eta gero Beini gehitu etzan olako mapa batzuk eta azkenengo 2 urtietan formatu honetan etorri da. Orduan kontatzen da, lehen esan dut moguan, lehenengo mapa baten agertzen da mapa apolitiko bat, nun mugak dian itsasua eta urmugak Pirineuak sortzen dauenak, eta gero habitat horretan gizakiak eta euskaldunok ze erakunde sortu ditugun, nola sortu ditugun eta nola gainbeheran joan garen gero. Hori gutxi, Beini Agirrek emotetu 2 bisitak gidatu, bat izan zen aurreko astelenean, eta beste bat aukiku 30an. Eta errepikatzean arrazoietako bada, aurreko urtean konturatu ginean iristen gaiela publiko oso jakin batera, eta gura geben hori zabaldu. Eta orduan gure apustua izan da herriko ikastetxiai gonbitia luzatu, eta eurek etortia ona bisitak gidatu horretara. Orduan aurten 5 gela izango ditugu gurekin, DBH laukuak. Nabarmendu behar da, Oñatin bakarrik ez, Arrasaten be egongo dala habitat erakusketa ikusteko aukera, hain zuzen be, otsailaren 1-tik 17 izango da, kulturateko erakusketa aretuan. Eta Larraitz, Iñakik nabarmendu dauen moguan, gaztien gana heltzia ez, hori bat da erronketako bat, eta Navarraldek be, hortan diardu gaztien gana heltzerako erronka horreitan. Jente gaztiak uste entretenimentu asko dakola, ez da? Beste gauza erakargarri pila badauz, eta historian inguruan, nire gogorak eta naiz nire gaztian itzanean, etzan pape erakargarrixa. Orduan hori erronka bada, Navarraldentzako, erronka bada Euskaldun ondako, baita eren ikuste dut, zate gure ondari gure memorixek irauten dauen artean, bizirik jarraituko Euskaldun moguan, baina memorixek galtzen bu, bihurtuko gara espainol, ero frantzez, bestetzen moguan, eta orduan akabo, ez da orduan guretzako bai da erronka, eta ez da erraza. Egisa da azkenengo urtietan, Navarraldetik bultzaketan gabitzela komiki formatuan, historia kontatzea komiki formatuan. Eta horrekin bai igarri du, Durangoko azokan be, Gasteitzeko setioan inguruko komikiak harrera oso nauki dau, jende gazte asko, eta horrekin bide bat zabalketan duen formatu horrekin. Lagun batek erraten duen bezala, baitugula lehentasunak, bigarrentasunak, hirugarrentasunak, laugarrentasunak, horren horreiko egunean, ez kultura orokorrean errandezagun eta ez historia, nik uste ez daudela lehentasunen artean. Hala ere, beti erran bezala, beti badire batzuk interesatuak. Neri suertatu izan zai batzutan oso jende gutxiren aurrean mintzatu behar izatea, baina ilusio berdinarekin egiten du, zeren pentsatzen baitut hor direnak interesatu daudela. Orduan oraiko egunean ezin da pentsatu aretoa bete behar dela, orduan jende gutxi horrendako aritu, eta ni ere bai suertatu izan zait, entzule joatea, eta oso jende gutxiren artean, horrekenetako badu bere lehengo garaietako ura, zu Pasterrean jendea jarria eta elkarri gauza kontari, eraikitzen da beste harreman mota bat, eta erran bezala nien naiz plasmako belaunaldikoa, niri gustatu egiten zait jende artean egotea eta interaktibatze hori. Arantzazu Eskibel, mila esker eta hurrengora arte. Hurrengora arte, Larraitz.